Elburu argi batekin jaiotako ekimena da aldundiak kantolatutako Gipuzkoa Talent Forum ekimena, profesionalen talentua eta Gipuzkoako enpresa puntakoenak konektatzea. Arrazoi ezberdinak tarteko kanpora joan behar izan diren profesionalen talentua berreskuratu nahi da. Iaz lortu zuten euretako batzu gure artean geratzea eta gaur oraindik bertako enpresetan jarraitzen dute lanean. Bada arrakasta hori errepikatu nahiko luketea urten ekimenaren bigarren edizioan. Gabonak tarteko familia artekoekin egoteko etorri dira euretako hainbat eta Gipuzkoan gera daitezen nahiko lukete sustatzaileek. Miramongo Teknologia Parkean egindako topaketan erkidegotik kanpo lanean ari biren 300 profesional baino gehiago eta euren lantaldeetan talentu berria txertatu nahi duten 30 enpresa Gipuzkoar elkartu dira. Enpresek euren proiektuak aurkeztu dizkiete eta profesionalek aukera izan dute enpresekin elkarrizketak egiteko eta euren ibilbide profesionalak aurkezteko. Irekiera ekitaldian Markel Olano Gipuzkoako dip nagusiak azpimarratu do, inoiz baino beharrezkoagoa dela euren talentua etorkizuneko gipuzkoa ere ikitzeko. Hori da gure helburu nagusia gaur. Zue guztiok eukitzea oportunitate bat kanpoan jaso duzuen guzti hori ekartzeko berrirore gipuzkoara. Eta garatzeko guztion artean gure lurraldea eta egin behar ditugun apustu nagusiak egiteko. Guk uste dugulako benetan etorkizuna daukagula, gipuzkoak etorkizuna daukala, gipuzkoako enpresek etorkizuna daukatela eta zuek gipuzkoan etorkizuna daukatzela. Ekonomia sustapen, landa ingurune eta lurralde horekako diputatua inoa izpururen esanetan une gozoa bizitu gipuzkoako ekonomiak. Talentuarena lurraldeak uneotan duen desafiorik handienetakoa da. Eta erakunde eta eragile guztiek lagundu behar dute horretan.